Kaixo, ni Teresek naiz eta irakurri dudan liburua Beti Iparralderantz da. Beti Iparralderantz Jon Arretzek idatzi du eta Cristina Fernandezek ilustratu du. Ez da argitaratzea erein da eta ez du itzultzailerik, euskaraz idatzi zelako lehenengo aldiz. Historia hau Afrikan gertatutakoa da eta gure garaian kokatuta dago. Pertsonai nagusiak Ami eta Drisa dira. Drisa Kaiazen bizi den eta bere familiagaz bizi den mutiko ausart bat da, eta Ami bidean egiten duen lagun bat. Historioa doa ume batetaz, hau da, Drisaz, joaten dela Europara bere aitaren bila, eta bidean hainbat gauza gertatzen zaizkio, lagun bat egiten du, eta beste hainbat historio ere. Hasieran irudia liburu hau Itxura txarraz dukanez, ni enuen irakurri nahi, eta esaten nuen enuela irakurriko. Eta behin irakurrita konturatu nintzen denetarik zeukala. Intriga, beldurra, sentimenduak, baita historio politak ere. Animatzen zituzte irakurtzera, eta mila esker zuen arretagatik. Hurrengo batera arte.